Arratsaldeon denoi eta eskerrik asko etortzeagatik. Hitzaldia Aizkondoko Erraustegiaren aurkako plataformak antolatu du. Aizkondo bailaran pare bat hitzaldi antolatu ditugu azken urte honetan eta oraingoan Tolosara gatoz, Tolosaldeko herri guztietara iritsi nahian. Denontzako oso ezaguna den Pedro Zubibia kazetariak, Erraustegiak udalei eragingo dion dien zorraz hitz egingo dugu eta Jose Mari Idiazuztarrerriz alternatiba landuko dugu. Beraz, Erraustegiak zer gizarte eredu bultzatzen duen eta Erraustegiak egin gabe zaborrak kudeatzeko dauden alternatibak landuko ditugu gaurko hitzaldian. Horretarako ditugu hemen gau, Pello Zubiria eta Jose Mari Idiazuztara esan bezala. Lehena, bere kazetari lanagatik eta bestelakotik, aski ezaguna denontzako, eta bigarrena, usurbilarra, hondakinen kudeaketaz eta zero zabor ereduaz informazio biltzen aspaldi argitutakoa. Biei eskerrak eman nahi dizkiegu, herritarrei informazioa helerazteko egiten ari diren ahalegin izugarriagatik. Gure ustez, herri txikien aurkako beste eraso bat da Erraustegia. Ondoen ari direnak eredu gisa hartu beharrean, hiri handien logikara eta arazoetara kateatzen dituena. 35 urtez, zorra handia ekarriko die gure udale eta honek asko baldintzatuko ditu udal aurrekontuak. Horregatik, hitzaldi honetara, Tolosaldeko herri guztietako alkate eta korporazioak gonbidatu ditugu. Eta eskertu nahi dizuegu zuen presentzia. Uste dugu Tolosaldeko mankomunitateko udalderek elkarrekin alternatibak landu ditzazkela. Konbentzituak bain gaude, hondakinak kudeatzeko ez dugula Erraustegirik behar. Orain, Jose Mari Idiazuztak alternatibaz hitz egingo dugu 20 minutu inguru eta ondoren Pello Zubiriak zorrari buruz. Eta ondoren ikusten badezue, ondoren bukaeran galdeketa txanda egiteko dugu. Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko komite egiteatik. Pixka bat alternatiba egin buruz hitz egin nahi dut. Egia esan guk aurkeztu duen alternatiba gauza xumea da. Gero hemen jarriko ditugu baina ez aperra, nire dut norbaitek hartu, hori hori aurkeztu izitu batzen beraz, gauza xumea da. Hasi bat nolen, hasi baino lehen eskertu nahi nuke bat ere guk alternatiba ditu diogu, baina benetako alternatiba mamitzua eta edukiz pixua zaukan eta bere garaian, aspaldi, 2004, 2005, garaiei hartan plataforma, Erraustegiaren aurkako plataforma horrendeak oso aldaketa mamitzuak egin zuen. Eta gerora baita ere, esan behar da, ba, Diputazio 2002an aurkeztu zuen da, mundu honetan zabiltzen denoen birruk, eta horrek agusak entzun da esan dut, baina plangintza berezi bat, eta horren analizi kritikoak egin ez, Madagile diretorri izan Alfonso del Val, eta oso horren interesantea egin zuen, guzti hortatik arruzka bat duk edan du, eta baita ere, eipatu behar ditut hemen, ba, 2007an, egoera hartan, ba, San Marko mankomunidadean, San Marko, ba, egizue, Gipuzkoan ditugun zortzi mankomunitatetik bat da, baina bat oso importantea, tartean Donostia da badako ia herrialdearen erdia suposatzen nahi du. Ardura hartu eta pixka bat paperetan jasota zegoen gura, teorian esaten zen gura, ba, egin egiten zela erakusteko egin zuten zaiek eragura. Ba, joan ziren Mallorcara, joan ziren Italira, eta bestean, eta ustez teoria omen zena, deskubritzen genuen, ba, praktikan egin egin zela, guk azken finean egin duguna da hortik tira. Eta esaten dugu baita ere, alternatiba hau, guk orain hemen paperea jarri dugu, baina alternatiba hau neurri handi batean, 2009an gauzatzen hasita dagoela. Eta 2009an esaten den, bueno, ba, usurbilek egin zuelako garai hartan, askotan zuerrik kostatzen zaigu pauso hori ez, esatetik egitera. Esatetik egitera. Eta 2009an, hasi zen, gaitako bilketa eraginkor bat praktikan jartzen, eta neurri handi batean,
abian dagoen Gipuzkoako alternatiba hori gauzatzen, izango genuke. Hori izan, pixka bat, hasiera bezala, aipatzea nik uste pena merezi dula, eta bestetik baita ere, hildo hortatik, Gipuzkoan, usurbileak abiatutako bide hortatik, beste hainbat udalek jarraitu dute, batzu modu batera beste abetera, baina bai, sistema eraginkorrak ezarriz, eta gaur egun, errealitatea handi bada Gipuzkoan, ba, alternatiba hori, esan dudana, gehitako bilketari dara dionez. Bakinean munduan, batkigu, dago la bilketa, eta dago la tratamendua. Bigarren parte hortan horien dikant gamburuz, bai gaude. Eta pixka bat, kokatzea atera, nik alternatiba bera zehazki aipatu baino, zergatik dagoen praktikan, ba, zenbaki batzuekin nahi nuke agertu. Hondakinen arazo nagusia errefuxa da. Hau da, nahazian biltzen den zatiki hori ez. Eta hor, azken lau urteotan 2011-tik 2015-era, sekulako jauzi eman da, hori egitortu beharra dago. Ze errefuxa, entzongo zen ikusten egunotan atera behira zifrak ere 2016-koak, egun da hiruro 2000 tona, sortzen dala eta bat, ba, aurreko legealdian, 2011-tik hasi eta 2015-era bitartean, hirurogeita hamar mila tona errefus, ez, errefus, eta arazoa den hori lurriztu zen Gipuzkoan. Hori leku gutxitan esaldu da, baina esan beharra dago garbi. Osea, gu geuen den 2011-an 225 mila tona nahasian botatzen, eta amaitu genuen 2015-an 160 mila tona eskaz botatzen. Hau da, bilakaera beti murrizten izan da. Baina iritsi da 2016 eta gara, ba, igo egin da. Azkunde ekonomiko omen da arrazoi. Ba, dirudi aurreko urte egiten azkunde ekonomiko dik itzera dago. Baina ez zaigo izaten, eta oso importantea da, zera askotan izkutu egiten den datu egin dira, benetako argazki ematea dutenak, 160.000 tona bietan, 160.000 tona bietan, 115 aitortuta dago gainera, berbek zeharka aitortu dute, birziklagarriak, berreskuragarriak diren materiala direla, 115.000 tona. Eta gerrabeago dene, 115.000-tik, 75.000 orain dik ere Gipuzkoan material organikoa da. Material organikoa da. Arazoa, nahasketaren arazoa, areagotzen dut. Baina, denok ez gara berdin, arazo horren aurrean, batez ere, Gipuzkoan lau udalerri aipatuko ditut, bueno, hiriburua eta hiru udalerri, errefuxaren arazori nabarmena areagotzen dutenak. Justu, lau hiriburu bat hiru herri hauek borondatezko sistema, gainako bilketa sisteman daude oraindik. Eta lau herri hiri eta hiru herri dira Donostia, Orain eta Irun eta Eibar. Laurak ere borondatezko gainako bilketak. Baina aipatu ditugun 160.000 tona bietatik 90.000 produktu sortzen dira. Hor borondatezko gaineko bilketa egiten ari dira. Eta azken urteo, honetan, igoerak, hiru, lau mila tona izan da, ba, lau udalerri hauetan dago, igoera errefuxaren da, kasualitatea. Orduan, esan behar da, konparatzio bat egingo dut. Irun, 71.000 eta 600 biztanle, Tolosaldea osorik, 71.000 eta 500 biztanle. Ia parean daude. Ba, batak eta besteak, arazoa den errefuxa hori nola sortzen da. Hau esaten dut, egunotan esan da, ez ez sistema amenoekin berdin lortzen da, eta ba, hor gezurra, askotan erdiegien esaten direnean, gezurra lortzen dira. Eta hor, datuak daude agerian. Hau da, Irune sortzen ditu, 20.000 tona errefux baino gehiago. Tolosaldea sortzen ditu, 9.000 eta egun. Erdia baina gutxiago. Biztanle kopuru berdina, errefuxen kopuru berdina. Zer da diferentzia? Batean, sistema orokortua dago, eta bestean borondatezkoa dago. Hor dago gakoa. Hor dago gakoa, eta gure alternatibaren gakoa nagusiak hortara egokitzen da. Aldi berean, esan behar da, lehen esan dut, 60 herri baino gehiago badute, 88 gira horrein, ba, gaikako bilketa eraginkorra dutena, eta egiteko 70 gaitako bilketa daukatena, eta oso importantea,
eun kiloti bera, gehienak, laroge kiloti bera, errefuxa sortzen medianak. Hau dio, ze, arazoaren muñean, gani zan duena, errefuxa da, ze baila edaude, Donostia kasu, irure sortzen dutenak. Pentsan, ze muturrak daude, edo eta balima guaz irunera, irureun da, hogei kilo sortzen dutenak errefuxa. Orduan, ondo daudenak, eta hori badira berrar mila biztanle. Badira berrar mila biztanleak ikuskoak, ondo ari denak, irure gehiarri baino gehiak. Tolosaldeko datoa ere nahi dute, egunotan atera dako, momentu dutan Tolosaldea eguneko iruro eta iruko gehiako bilketan dago, hori da GHK rekonozitzen duna bere datuetan, biztanleko egun da berrabita sortzi, bat azbeste, egun da berrabita sortzi kilo errefuxa sortzen ari da, baina, bueno, alde honak eta beltzak egitatzen hasita, bueno, orokorrean ondo, puntu beltza nabarmen gelditu da Andoain, Andoain da borondatezko sistema finari dena, natzko sistemakin ari dena, beste herri guztiak eukilotik bera daudeia, eta oso ondo ari dira, alegi eta ikastegietaz. Atezate ari dira. Aurrera begira, Gipuzkoa ze aurrik uspen ematen dira baita ere. Bueno, matiru di, adierazpene ikaso egiten bari badio guintzat, aurten, Debabarrena guztiak, Debabarrena da, Eibar, Elgoibar, Mendaro, Deba, horietan, sistema orokortu harreko dutela, beraz, irurogoi horiek areagotuko dira. Urola kostak ere adierazi du, gauza berdina, Zarau, Zumaia, Orillo eta horiek egingo dutela. Alde berean, Azpeitik ere esan du, asko traia esaten, baina ez du betetzen, baina areagoak egia da, Urnietak esan du, eta Horeretak ere esan du. Ba, hauek egetanak egingo dute, ez irurogei bezik dilu eta marrerri, edo gehiago izango liateke, sistema orokortuan, ba, urte bat, barru, edo betardi barru, izango lirateke. Orduan, hau da bizka bilketari dagokin ez da, guk alternatiban esaten dugu gero, eta bilduta gero zer, bueno, tratamendua bintzen behar duten artea daude bi frazio nagusi, organikoa eta errefuxa. Organikoarekin, Gipuzkoa, oso kamuzka betza, oraindik ere, ba, daukagu planta bat, jostailuzkoa dana, ieia, esango nuke, bat batxekoa, iru mila tonako gaitasuna dauka, ba daukagu beste planta bat, duela bi urte amaituta dagoena, baina aitzakia bat bestearen ondoren ba, martxan jartzen ez dena, epele, bergaran, baina hamar mila tona dira, hamar gehiru amairu dira, eta 2006an berroita bildu dira. Eta oso probablea daia, 2007ko datuak erazen ditugunean berroita hamar mila tona izango dira, egon oso kamutz eta urrun daude, egon urgentea da, ba, kompostatzeko plantak ahalik eta bizkorren martxan jartzea. Eta gero, errefuxaretzako, bueno, hemen ere, gure alternatiban ez dugu gauza berri esaten. Aurreko legealdian, planteatu zen errefuxaren tratamendurako TMB bat, tratamendu mekaniko biologiko deitzen da meritakoa, baina ez edo zein TMB, TMB malgu bat, esan nahi da, azpiegitura berdinak hondakinaren evoluzioari erantzungo diona, inbertsio berririk egin gabe. Hori da guztiz logikoena. Egiten dugu inbertsioa, egokitzen dana, ba, flujuen aldaketa hortara. Eta hori da guk planteatzen duguna. Proiektu hori egina dago, kajoian gordeta dago, eta aurrekontu bezala hiru eta hamar milioi zituen. Orain egin asmo omen duten erraustegiak 250 ditu, eraiketa bakarrik, edo esplotazioa erantzita milatikan gora dikoa. Askoz merkeagoa da, eta gainera egokitu egiten da hondakinek izango duten evoluzio hortara. Evoluzio zer da, ba, hasiera batean, egun da berroita hamar mila tona errefuxu baldin baditugu, ba, planta hauek modularra dira, orduan behar ditugu modulo gehienak, ba, horiek lehortu, inertizatu, eta kompost kalidea txarreko bat egiteko. Baina hori jaizten duan inean, egun da berroita hamarretikan, baldin nik Gipuzkoa hauzia, egun da berroita hamarrera pasako balitz, berroita marrera jetxiko bineteke, askoz organiko gehiago izango denuke, beraz modulo berdinak erabili ditzakegu kompostatzeko. Orduan, moduloak kentzen ditugu errefuxa tratatzetik, eta gidutzen ditugu organikoa tratatzeko. Orduan, horret izan denun, moldagarria da, azpiegitura berdina balio digu, hondakinen evoluzio dizberdinei erantzuteko. Azkenean honen gakoa dago premisa batean, hondakinak bereiztea herritar guztien bete beharra da. Hori da, azkenean esaten ari dena da, hori aplikatu dutenak emaitza batzuk ari dira ematen, aplikatu ez dutenak beste bat.
guztiz, esalto hondi da guna. Hori da esaten ari gara gu. Gipuzkoar guztio, hainbat arlotan berdinak eranez, eskubidek eta bete beharretan, kasualitatea, ondakinetan, badirudiz, bete behar horiek norbera nahi duen egiteko aspektu batzu bihurtu ditugula. Eta hori da esaten gara, gipuzkoar guztio, bete behar berdinak gure etxeetan, horrekin bereiztena. Eta hori, beteko balitz, edozen sistemak ez du balio. Egozen sistemak ez duelako bermatzen, ba, ondo bere izotako hori, gero ondo iritsiko hori. Eta hori da eskatzen duguna, eta horre bakarrik iradutzen du egoera. Dagoneko irudita, irurogei urte, erritik era gora daude, eta oso edo gora gutxe jarri egitezke, azok gehiago. Baina ondiena daude, hortik kanpo. Azkenian, plangintza gehienetan, askotan teknikarik erabiltzen duten terminoa da, mejores teknikas disponibles esaten da, ez, handa beri ekurtzen da. Gipuzkoan hori egina dago. Gipuzko azken hamarraka da metan, laborategi bat bihurtu da sistema probatzeko. Baina, sistema horiek emaitzak ere eman dituzte, beraz kontrastatuko da, ba, beraz testatuta daude. Logiko da duan, teknikoki, arazorik ez dauden, metodo horiek eta emaitzeko berenak ematen dituztenak, logikak aplikatzea. Zergatik ez dira teknika, eh? Ba, arrazoi teknikoatik ez behintzat. Arrazoi politikoak, askotan begiratu zaigu, politizatuta daude, baina batez ere, egin nahi ez dutena daudete oso politizatuta gai hau. Baitera, aipamena egin nahi dut, atesateko sistemaren abadirudi hitz hori izatearen demonizatuta dagoela eta gila debekatuta, ez? Baina, esan behar da, atesatekoa dela, eta hori, eguna junda, eguna etorri, egiten dira forora guztietan demostratzen da, egiten zaskion testeotan, esan nahi dut, ez da bakarrik gehiago biltzen dela, ez askoz hobea biltzen da. Ze, noiz behin gara egizu egiten zitzera karakterizazioa organikoarena, nahasita biltzen denarena, eta onzia ginen ari, beti, atesatekoak ematen du. Hori batetik, gehiago biltzen da. Karidadea ematen du, eta hirugarren arrazoi oso potente bat, inoiz gutxitan agitatzen dena, kustua da. Kustua da, esaten dut, sistema personalizatua denez, beste hainbat gaietan kontsulta gaudenak, argindarrekin eta gasarekin eta urarekin esan zenbat, sortu, zenbat konsumituan beste ordaindu. Hemen ere, hori aplika daiteke. Eta hori ahalbidetzen du sistema horrek. Eta hori ez da zientzia fizikoa, bezik usurbilen egiten ari gara. Inor leku gutxira aipatu da, baina usurbilen horra biltzez gainera sortzez beste ordaintzen dugu. Eta guk errefuxa zenbat balde ateritzen dugu, hain beste ordaintzen dugu. Hori sistema. Sistema badu, teknikoki hori oso bituta dago. Ose, aldi berean, kustuena da. Baita ere, aipatuko dut eta hasta gizutzen nahi nahi zen, bilegi, eta rekonozitu behar dugu, batez ere erraustegia oso gertu plantatu nahi zeigun herrietatik, Gipuzkoan gertatzen nahi da, oso kuriosoa baita ere, zubietatik urrunen dauden herri eta mankomunidetan, ari da txukunen lanien. Deba hoiena, handago, hirurogei mila biztanetik gora, sortzi udalerri, ehuneko laurogeiko gaikako bilketa oroportua dauka, maitzariko berenak ematen ari da. Sasieta, bigarren, ja, momentu honetan egiten egokitzapenek hiru eta barretik gora jarretan dago. Hirugarren zuen eskualdea dago, Tolosa aldea. Baina, kolan daude, Txingudi, Deba Barrena, San Marko ere ez da bila asko zobeto, eta tartean urrularedia eta urrulakosta. Baina hori ere, gaituztu gara dago eta esaten. Beraz, zergatikan arrasaten behasainen erranin edo ordezia posible dena, ez da posible bat Donostiak Irunen handoainen Lasarte. Arrazoia ez da teknikoa, beste bada. Hori edo posible da, beste hori da nizina. Orduan, gaur egun oraindik ere, esperientzia pasata gero, proba guztiak egin, batzuen eta beste emaitza konparatuta, oraindik ere, egin bali magia, borondatezko sistema implantatzen, garbitzen egin behar da. Hori, aldiza horri, jakinaren gainean, tongo bat antolatzen jardutea da. Tongo bat antolatzen jardutea da. Andoain egin gertatu den bezala, edo Lasarte egin gertatu den bezala. Esan egin behar da. Beraz, bukatu ingoet, ingurumenean noski, zenbat eta sistema orokortua gogoak eta egiteko bilketara egin praugan, mesere egin du, osasun arriskuak egite ditu, baina dio moro da horrezten dugu, lehen esan dudan bezala, azpiegituretan, materialetan, berreskuratu ekin behar dugu, ez dugu berriro materia primariak atera behar,
osasunean ere, bai? Ze, azkenean osasunean eragitzen dituen kalteak ero tratatzen behar bai dira. Eta hondakinen tratamenduan. Hondakinen tratamenduan errefuxea bai da, gehien kostatzen dena. Gehien kostatzen dena, eta orduan gaik erabiltzen dugu bakoitzatik. Batei, da horrengatik kobratik edo, eta ez horrein. Hortan ere dirua irabazten dugu. Eta, bueno, horrek elditu gaiz, badaude osoan gehiago, aurre behira ezer gehiago indietekin, baina nagusiki, gehiakak pobretik eta erainkorrak demostratu dena aplikatuz, eta gehiakako bereizki eta bete behar da bihurtu, irautza bihurtzen da, aste batetik estera, aste batetik estera. Hori, sistema aldatu duten herriek eta herritarrok, ze babo aurpegia gehatu zaigut, konturatu gara nien organikoa bereiztuta, errefuxia zein gauza murritza da, etxea, eta esaten dugu nola begiran gehan ez dutetan, hau egin zitekin eta. Bueno, da hortxe gara zitko naiz, eta pello egin zitu gara gara txanda. Oso pozik nago nien Tolosan egoteatik, bertan izan duan ez, eta bide batez, ba, eskerrak, usun bilen ega binean, aitore izan partetik, ba, Jose Mariak esan du bezala, guk problema gertutik ezagutzen dugu eta sufritzen dugu, eta gure gani gain urrutik ikustea esate bat horreko, bat aipatzeatik eskualdean, horren dain, ze pausu eman zuen, inor baino ia lehenago, eta gainera nola bihurtu zen bere sistemarekin erreferentzia da, Europan edo munduko edo zein jakusteko moduko bat, hori eskertzeko da, eta gu betxate erran ditzen, zutik ikortzen gainean beti eskertzen dugu, eskerrak emat ere gizala ez bat eta. Ez Jose Mari ez ni ez dira adituak sortu gai honetan, da ez ginen ekologi historia da ditzen ginen, baina hondakinen historia etzan gurentzako munduko gauzaik apasionantena, eta, noski, gauza askotan bezala, azte zera mugitzen, nimbi bat izan da. Nimbi, oso hitz famoso da hola modernoa, nok imai bakiar. Ez gure atarian edo gure batzatxikin. Eta horrekin mugitzen gara denok. Horrekin mugitu zian txingudikoak, horrekin mugitu zian zestuako esan zitenean arruan jarri behartzutela, horrekin mugitu zian, betxa, urnietan, iritsi zian alkatea hautatzen, arnasa izeneko talde bat egitzenean. Ez PNV, ez Herri Batasuna, ez Kristo. Horan, ingurua etortzen zunean bibizilea, mundu guztia mugitzekea. Hortik hasi ginean ikasten deno, baina zorionez, gai honek badu gauza da apasionantea da, eta begiak irikitzen dizkitzula, munduaren errealitate handi bat, beste batzuk, beste modua esplikatutenak, hau profesora ikusten dut, eta esplikatutenak oso ondo nola funtzionatzen du munduak, azkenean, bueltatik ere, bukaeratik ere, aztertu ezakezu. Aipatu dugu Jose Mari, Alfonso del Mar, madrindarra, eta honek esaten du, etorreko balia martziano batzuk mundura, ikusiko adote benze pasatzen den da, bueltan gara, haber, informe bat egin baino laburra, ze arkizu duzuean, eta esango luketela behar badago, han egistitzen da, nagusitu da espezie bat, berezitutan dagoena, gai natur gaiak edo baliabideak hartu eta hondakin bihurtzen. Zer eta konsumitzen dugu, konsumitzen kentzen dizkugun behatzi, edo hamar unidadetatik behatzi hondakin bihurtzen ditugu. Zer gertatzen da, nagola sistema montatua, ba, gure gandik urrutiratzeko, bai denboran eta bai lekuz. Ni aginako naiz, eta guk jateak edituen zuen papeleren aparrak. Gure atiak ikurdi gure bat dizizkigun, harrapatzen bat ginen herri joan, horako aparra zen. Bueno, gaur egun, hemen basura polsak zintzilikatzen zituzten batzuz, igual aldarrikatu gure dukete, eskubidea da dukagula, nahi deguna botatzeko ibeia. Horri ikasi dugu zehuzen, eta mekaniko batek ez du bota, ezin du bota, olio zikina errekara. Bueno, gauza bosten ez dugu ikasi, eta hondakina dugu ikasi. Pentsa, azten zara hondakina dati, eta orduan bai entenditzen dezu nola, hemen lehen oso normala zen amiantoa, udalik aditzen dugu, baina amiantoa dago bazter guztietan, eta horretak dugu, oan ja amiantoak entzeko, martziano bat duetik behar dituzu, maskari jakin, zuriz jantzita, hau ebai, horiek urrutiratzen ditugu, eta han balio du.
Bangladeseko portuek praietara dikoaz gure barku hondiak, barku militarrak, barku zibilak, amiantoz beteta, eta eskuz, maskarinik gabe, rotaflexakin, mailuak inaltzen bezala, desmontatuko dute. Hori dena, mundua da, ezputuan daukaguna, eta ezputatzen digutena. Eta, bueno, ba, pixka bat esartzen badi bazatea baita ere ondakile munduan, arpituko dute mundu hori, apasionante bat, gure miseri erakusten duna, eta guztena egian mundu erakusten duna. Hemen azkenean ondakinen kudeak eran, nahi gara, etxetako ondakineak, etxetako kaletako ondakinetaz. Hemen dago talka bat, bi eredu sozialen arteko talka. Badaude sistema eta soluzio iraunkor merkeak, eta badaude kutsako garestiak. Oda, horren dainen, jartzen duzu txabola bat, esaten diozu jendeari, bueno, alde zuenak komposta egin, bakarka. Ezin dezuenak taldeka egin, eta zauzera bali badago, horre txerri jarriko txugu, edo oliugak. Edo ez dela, herri jaudio bali bada, udalak egingo du tratua baserritar bat egin, hori asko egiten da duan, Europan ere baileko zen, eta behar tximurrakin, edo kompost planta txiki batean konponduko du. Eta beste guztiak, saika banatu, eta konponduko ditugu. Zenbat gelditzen da, zuek, hemen inguru Tolosaldeko gehien da badak izue. Kaka bat gelditzen da, ez da, ezer gelditzen. Baina, nago hori, edo soluzio garesti, zentralizatu eta multinazionale eta gileak ematen dizkiera. Hau da, hartu dena nasian, aurren eraman, Jose Maria aipatu du TMB izeneko planta, TMB-a sartzen badi bada zikina, komplikatzen da. Sartzen badi bada organiko guztiak enta, errexego funtzionatzen dugu. Sartu, zerrikeri hori, Donostiko bolsa hondi hori sartu osorik, han prozeso garestiak eta komplikatuak egin, fundamentalmente lehortu, eta gero, labe batean sartu, labe batean erre. Eta mundu guztiak kutsatu ondoren, egunetik, oita bar, gainera gelditzen zaizu, eskori eta txedizetan. Hori da, beste alternatiba, eta gero hori ikusten dugu mutiloan. Zebain mutiloak egin kristoak gora bera dabil, Jose Mari garritu zuen, pigruk famatuan, antxe zeola gordeta, eta hori kisolatu den dugu, antxe zeola gordeta, zer egingo zuten, hori 2002an abisatuta zegoen, mutiloako lurpe bertederoa eramango ditugu. Bai, egingo ditugu asfalto fantastikoa, eta hori, inorra ez ditugu asfalto egingo ditugu eskoriak. Eta hemen garetza deno, etxetako fensuia eta energia gaztertzen, eta hori nesiko dugu borlana eta ladrinduak eskoria toksiko egin indakoak, hau, eromen badaude. Hor dago, gezu raundi pila ondontatu bat, eta daude, noski, kompainia bat. Hora, grafikoak eta laburra izateko. Bilbon norena da Zabalgarbi. Bueno, pues, Zabalgarbi egin du, eta kudeatu du, eta kudeatzen du, Lemo izen opari egin zeigun enpresa, berak. Zener, zendagorta erban. Ez dut dik asmatzen. Begiratu ez duen gaur etxeakun, eta begiratu ez duen interneten. Zener.es, ez da izango eus ez da, es, Espainia. Begiratu, zer egin dugu energiaren alorrean, horak itxuko duzue. La central nuclear de Lemoiz. Hainbeste odolekin geditu zena, inork hemen ez du barkamenik eskatu, eta horiek daukate errauste planta bat. Bilbon. Eta zeinek gehiago errausten du? Ba, errausten dute, eta hori, badaukaztu informazio oso ona, interneten, peduarenak, jarritakoa, zementu fabrikak. Rezola daukagu errauste planta bat. Gu hemen tematuta mapa batekin, Zubietaren inguruk mapa hemen etxiko hor daukagu, ja? Erraustegi bat daukagu, kubiertak, kolak, barnizak, kotxien plastikozko piezak, hori denak erretzen ditu, baina ez tona bat edo bi. Urtean, 40.000 tona neumatiko usatu erretzeko baina dauka. Haber, sesena diparra egin behar dugu du. Eta beste inbeste, 1.000 tona kotxien delguazeko plastikozko piezak. Horon, energia nuklearra, zementu fabrikak. Azkenean, haber, ez dago misteri hori egin, nire baserretar mundu egin betxotun, ni tontu baiz. Ez dut egin tenditzen azkenean, dana gauza behar da. Entziak, eta dependitzen du zerekin behotzen dezun entziak, pues, entziak funtzionatzen du, energia radioaktiboekin, nuklearrekin, edo funtzionatzen du basura eta gasa eta fuela errez. Eltzia berotu
eta urirakinetik ateratzen da bakoreakin, elektrizitatea atera eta aitzaki horrekin fakturatu. Eta, oain jakin dugu, zertan gobernatzen da hori. Ogoita ama bosturtetan egin nahi zegun kontratuan. Hortan, zerekin konparatu ogoita ama bosturteko kontratu bat zer da? Pues, konparatu niteke, egun hauetan baita ere publikatu dena, nola Nafarroko gobernua da honen trampatuta, ez ogoita bosturteko, baina beste urte pide baterako, Santiago Gobireko autobia berri bat. Ez dauka peajerik, baina baduka itxarteko peajea. Multinazionalak intermatua. Bueno, hemengo Gipuzkoako planteamentua zen da, oraintxe publikatu da ez da, nola 60 milioi euro bueno, plus pagatu behar ditugun, orain dela 6 urte firmatutako, angulakin ospatutako suap eta kredituarena. Baina, zein da hor 60 mila euro, guai azkenean juizio, juezek ere markatu dizkiotenak, GHK-ti firmatu zuten, zein da horren trukua? Ba, hauteskundeak haien partidua galdu ondoren, Ezkerra Abertzalearek erabazi zitunean, garantia hori firmatu zutela, egin ala ez egin erraustegia, zuek kobratu egin duzuek. Nork jartzen ditu hori, konpainia, bai baina, nork dago konpainien atzean finantzazioa, bankuak. Begiratu zuek, hemerotekan, Diario Baskon, suapen epaiketa hortan zein izan ziren perituak eta abokatuak bankuenak. Eta hemengo politiko eta izen ilustre handiak dauden. Ematen du ez dutela heli bat hil eta gainera gure esku dago eta erabakitzeko eskubidea daude daude. Baina, baldin eta uste baldin badiegu ondoren guai, urte askotako, astela. Hori izan guai, 2011an. Bueno, ez da nahikoa izan den eskandaloa, guai, uzten digute beste bat. Ogoita amabost urterako, beraz, 2011an nik ez da ginen nion hori zen. Baina nik esan behar den, txatik ez dela, nire semea dabek eta pilobek esan gurte den daita inutil bat zala. Ba, esan behar den, esan behar den dugu. Ba, pagatzen asteragoaz eta firmatzeragoaz, zuei utziko dizuegun pastela. Eta gainera, egunetik egunera, haideak ezen pixkanaka datu berriak. Berriak aterazun, dela gutxi, hor petxako manak aterazun albistea, ze berme jarri diguten Gipuzkoa roi. Hau da, firmatzen den egunean, handik bi urtea, nahi bali madugue, jo, eskeia aspertu bat nuk inzinerazioakien. Badi hau beste sistema bat, hobea, ez, eskeia, hemen ez libratzen. Hemen batu erra daukak, 5,85 milioi. Hoi, hain gaitzeten, eurotan. Ja, nint pesetetan galdu itenetz. Baina egin berko ditzake, haber, Tolosan zenbat etxe erosi ditzezken prezidio horretan. Herri usua erosi berko ditzake, nire zer egin ditzake. Erraustearen aurkako mugimendutik eta entzate mugimenduko jende baten aldetik eta gu plantezen ari behar itzein behar dara hontaz. Osa, horre egon behar dula, pero guk eskatu behar dugu gure herriko agintakiei, gure herri eta udaletako agintakiei, eta bankomunitateko eta diputazioko egin, zer dikoazen firmatzera. Baina eski, firmatu eta bihar amunean beste gauzat izango da. Hau da, hori jakinda Deloitte enpresak egin duen informe batetik. Deloitte enpresak esaten die bankuei eta konpainiei esaten die, baina bain, Gipuzkoan dagoen saltzeakin eta galdetzen diote. Segurua da negozio hori? Bai gizona, segurua da, bera. Kontraktu honetan bermatuta dago, behira ze gauza. Bat, inungo udalek ezingo dio hondakinak beste inori saldu edo eman, ez da askoz prezio eta sistema hobeak arpilotaren. 2050 garen urtean. Orduan, garbi esan da, hauek, zurbilen, bauen egin nahiak. Zer eta hauek, egiten duten lan guztia, beren bide alternatibotan merkeak egiten, ez du bat ere balio, badin eta bere udalak onartuko baldin badu. Bere hondakinak zor dizkiona, estruktura ustel horiek. Udalentzat, zor horren ordainketak lehentasuna edukiko du beste edozen gasturen gainetik. Beraz, zuk, aurrekontu egiten dituzunean, aurren hau sartu gara daukazu. Ez dakit nola galituko horitzaken nau,
langile, zan, udal langileen paketarekin. Betxatzen dut, udal langileen paketak ere lehentasun handi izango dut. Baina, desu lego, zua ibarri mazera pentsatzen, herri honetan, gazteak emantzipatzeko problema daukatela, eta jakin dezuela Bizkaiko alako herritan ari direla udaletik laguntzen gaztei alkilerra pagatzeko ba, fondoa jarri eta igual 100 euro edo 150 euro segun eta tasa horren arabera. Batuko ez du, diurik gelditzen bat ima da. Aurrera, hau pagatu behar ez du. Eta udalen batek zorretan uste baldin badu, bere tokatzen zaio urkuta. Hau da, Tolosari tokatzen baldin bazaio, eta inaiz pentsatzen, begiratzen hemen, Arkitzen den dudan, Tolosa. Tokatzen bali mazaio urtean 601.000 euro pagatzea bere kuotan. Eta uste bali badu aurrekontuetan hori sartu gabe, diputazioak deskontatuko dio bere diru sarreretatik. Eta gainera, ezingo diko aurrekontu gatera bali detektatzen bali badute. Ze lehentasuna firmatuta dago. Gehi, lehen esan duguna, GHK-etik edo mankomunitateetik atatzeko klausula horiek. Orduan, gauzak hola dira, nik ez dakit luzatzen ari izan, eta hobe gero gehiago hitz egitea. Baina, harrigarria da ze gutxi hitz egiten den hontaz Gipuzkoan. Norbaitek esan dit, beste gauzatzuk importantea gomen direla eta aurreko bileran, lasarten, norbaitek esan zigun, ez dugu permititu behar hipoteka ekonomikoa gertatzea gomentzeko hipoteka politikoa. Egun harrapatu oso, ez da egiz zer esan nahi zuen. Baina, hau hipoteka ekonomikoa izan da hipoteka politikoa. Edo ze politika gintza espero dugu guk egitea gurearen ez. Haulako alor bat gure eskutatik kanpo bat ditzarri gara. Eta bigarrena, nun gelditzen da udalen autonomia? Harri garria da. Horren, ontaz ez hitz egitea, nahi egiten prozesu parte hartzaileak erran nik eta Tolosan edo estelekutan, ez dakit, umentzako jolazko genuen jarri edo ze estali behar den nola ez. Eta ontaz ez gehitze egiten nahi. Eta ez da berdin izango firmatu eta gero eta firmatu ondoren. Baina ez pentsa, ez ateratzeko ez eskatzea, ez du esan nahi zu isilik egiten zela ez. Edo onartzen dezu edo ez dezu. Eta isilik egiten, barruan segitzea onartzea da. Hori da, guk nahi deguna atera bai gainera eta herritarrak hitz egin beharra daukatena. Hau, kriston eskandalo da. Gero, ikusten dugu, Espainian erasi dira, udal mugimenduak zor publiko ez legitimoaren kontra. Eta, esate baterako, Grezian dagoen paste izugarri horren parte bat da, zor ez legitimo haundi baten ondori bat. Aipatuko da Grezia ekonomia hola dela eta Greziarrak olakoak edo ustarakoa direla. Baina aipatu behar dira olimpiadak. Eta olimpiadak izan ziren fiaskoa eta herrialdea utzi zioten zulo ikaragarria. Eta horrela, hango zorrazik hitz egiten nahi geha esate baterako. Adibide bat jartzeko ze espezialista diren hauek. Eta hori eta horrela lotuta ate birakari edo ate errota edo puerta aspiradori osoren bidez, politikatik negozioetara salto eta negozioetik politikara salto egiten dutenak, eta hemen ere bai. Hau da, hemen Urbaser egin da kontrataren jabe. Urbaser bain txino izan du mendete, baina Urbaser esatea da Florentino Pérez. Eta gu hemen, pasatzen dugu pipa, diario eskoren titularrekin Florentino Pérez duela eta Florentino Pérez bera. Florentino egin du, kriston pelotazoa jodu Tarragonan. Eta, hoi, periodikoetan, azaldu da. Zein da pelotazua? Gasa almazenatzeko proposamena egin Ebro bukatzen da inguru hartan, itxasuan, jende asko, adituek, abisatu ere, hori egitea dali mezute, hor lurrikara izango ja. Baina, utzi da, lurrikara, ekologista beti beren bindurrak sartzen. Kasualitatea, lurrikara egin zatea. Gobernuak elitu du, kriston txolioa, Florentino lentzako. Kristona, ez da, katzen pamera, ekarri dut, eta ez dakit nun sartueten, 1000 eta piko milioi dira, baina hemengo erraustegia bezala, egunak aurrera joala, ez da dokat, gaur, dira, gaurko 1.750.000.000 euro. 2044 arte bihurtu direnak 4.780.000 euro. Oztoko esango jazue horrekin, erosiko dut tipuak, Cristiano Ronaldo,
reala oso osori, anueta eta nahi duen guztia. Hortaz egin egiten, eta hortaz egin.